Eta hor, beraz, azterketa frantsesez egin behar dugu. Hala ere, urtean entrenatu gira frantsesez egiten, baina guretzat etipitatik euskaraz egiten dugu. Eta hor, beraz, aldaketa bada hala ere guretzat. Sentitu dut nire ideiak beti euskaraz etortzen ziela eta beti beraz frantsesez eman behar ziela. Bai, zailtasun bat ekarri duela ere. Aldatzen du, aspergarria da. Guk euskaraz ikasten dugu eta gero hor azterketan dena frantsesera pasa behar dugu eta beraz bat dugu ariketa dublea. Urtean zehar ikasi ditugu nozioak euskaraz dira, beraz frantses pasatzera guretzat penalizagarri da eta ara. Filosofiako probarekin abiatu da basoa usaian bezala. Egia ean beti konbentzitzailea zenez. Eta jerteko gaietzen hain zaila, baina piskatzen dugu gure saltsa. Egeski ez baitez bada, baina lortuz gauza bat egiten, ikusiko. Egia zailtasunak izan ditu dela galdera erantzuteko, frantsesez zaila baitzait garatzea. Bihar eta etzi datoz bere zitasuneko azterketak eta azkenik ekainaren 23 goiti ahozko handiaren txanda. Mat fisika bat dut, eta beraz bihar fisika, kimika eta astazkenean matematikak. Nik bihar mat eta astazkenean euskara. Bihar ni baut bio eta astazkenean atsegiztape. Nik baut ekoso eta gero astazkenean euskara. Karri dut t-shirta hori, oino aldarrikatzeko. Guai ikusiko ean pertsona batzuk euskaraz ezten duten, nik pertsonalki ezingo dut basoa ez lortu behar baitot. Pirinio Atlantikoetan 7.000 ikasleek eginen dute basoa. Baso orokorra, teknologikoa eta profesionala kontuan hartuta. Erdia, iparraldean eta horietatik 170 ikasle zehaskan alegia. Ikasketa guztiak euskaraz egin dituztenak, baina azterketa frantsesez egitera behartuta. Horregatik, elkarretaratzea egin dute lehen azterketa amaituta, azterketak euskaraz aldarrikatzeko.